Kaixo, Antxon Agirre naiz, Loraldia Gaztearen partaidea. Loraldia Gaztea, Loraldia Kultur Elkartearen lanildoetako bat da. Loraldiak euskal kulturari kidea uspotzeko lanildo eta egitasmo desberdinak ditu martxan. Eta Loraldia Gazteak gazte subjektu horri bideratutako lanildoa edo ardazten du, ezta? Bi helburu hauetara bidean, batetik, gazte sortzaileak sustatzeko, hau da, gazte sormenen arrobi hori indartzeko nahia dauka, eta bestetik, euskal kulturaren zaleak, bereziki gazte zaleak, sortzeko ekimena izanik. Orduan, bi horietan ipintzen dugu fokoa, ezta? Bai zaleak eta baita sortzaileak. Eta gaztea diodan horretan, 16 urtetik 30 urtera bitarteko tarte horretan kokatzen dugu. Bida-bidan bide egitasmoa, Loraldia Gaztearen egitasmo zehatz bat da, non plaza izatean oinarritzen den batez ere, ezta? Euskal gazte sortzaile berri horiei plaza eskaintzea. Hilabetean behin, emanaldi bat antolatzen dugu, ostegun arratsalde batez, eta gure programazioan aniztasuna islatzen ahalegintzen gara, ezta? Eta diziplina desberdinak izan ditugu hemen. Izan dugu musika, izan dugu antzerkia, ikus-entzunezko proiekzioak, literatura zein bertsogintza. Eta non egiten dugu, hemen, Bilboko bihotzean, Alde Zaharrean kokatzen den bira kulturgune honetan, non euskarazko arnasgune baten espazio hau bete-betean. Eta guk Loralditik, egia esan, euskararen biziberritze prozesu eta borroka honetan argi dugu ekarpena kulturgintzatik egin nahi dugula. Beraz, plaza honek sortzaile berri horiei aukera duin bat eta profesionala garatzen lagundu nahi die, esperimentatzeko toki bat izanik, eta batez ere, gero jende aurrean publikoari aurkezduz. Eta aldiz, zale ikusteratu diren horiei, sortzaile berri hauek deskubritzeko aukera emanez. Ia 3 urte hauetan, batez ere, arte dramatikoko ikasketak burutzen dabiltzan gazteak izan ditugu holtzan, izan ere, egitasmo honek bulkada eman die, lehen sormen prozesu bat garatu eta aurkezteko, izan norbanako gisa, kolektiboan, eta hori, hemen plazaratutakoa, nor daki gero, nor arte heltzen den, ezta? Bida-bidan bide lelo horrekin horrei egin nahi diogu erreferentzia. Ez da hemen hasitako bideak, ia gero ze fruitu ekarri ditzaken gazte sormen arrobi hau biziberritzeko. Azpimarratzea ere gustatuko litzaidake, martxoko Loraldia Festivalean izaten dela egun bat, gazteak protagonismo berezia hartzen dutena, eta orain gogora etortzen zaizkit Formol konpainiaren album ikuskizuna zein erre aldarri bat bertsoz antzeslana. Polita izaten da hemen sortzen den giroa, izaten duten harrera, sortzaileak eskertuta ateratzen dira eta publikoak gozatzeko aukera izaten du. Loraldia Gazteak beste 2 egitasmo ere baditu, honetaz gain, horiek dira sormen ola eta udako ola egitasmoak. Eta, batetik sormen olak hilabetean behin ariketa teoriko-praktiko bat planteatzen du, ezta? Kultur referente profesional horiekin, pasa dira Miren Amuriza, Paul Urquijo, Arkaitzkano edo Eneko Sagardoi besteak beste. Eta bestetik, udako olak, proposatzen duena da, uda giroan astebetez lekeition tailer desberdinak, disiplina desberdinetakoek lantzeko eta arratsaldetan ikuskizun desberdinak ikusteko aukera. Eta gaurkora itzuliz, Paktua izeneko antzeslana izango dugu gaur, hauxe da azaroko emanaldia. Eta, aurreratu nahiko nizueke, datozen hilabetetan emanaldi bereziak ikusteko aukera izango dugula, eta honen berri izateko gure sare sozialetan edo web orrialdean arakatu dezakezuela.
gazteak protagonismoa daukaten sorkuntza kontsumitzera gonbidatzen zaituztet, euskal kulturgintza hauspotzera eta bereziki hori, ideia edo bulkadaren bat badaukazu barnean, gurekin harremanetan jarri zaitezkela eta plazaratzeko aukera izan dezakegula.